Bideo honetan ikusiko dugu nola eraman Googleeko kontaktuak Outlook kontaktuetara. Oso horreza da, 2 edo 3 pauso oso simpleak dira, eta momentu batean egingo dugu. Ni banago hemen Googleeko kontu batean, eta hemen baditut etiketa batzuk eginda, joango nez egiten etiketa batekin, baina egin alda guztiak batera. Hemen nago sartuta, irakasleak etiketan, 2 kontaktu ditut, eta egin behar dudan gauza bakarra da, esportatu kontaktu hauek. Sakatuko dut, beraz, esportatu, eta hemen baditut, aukera pare bat edo 3. Lehenengoa, aukeratu zein etiketatik esportatu nahi ditugun, orduan hemen aukeratu alditut beste etiketa batzuk, baina kasu honetan irakasleak. Eta gero, esportatuko dugu CSV artxibo batean. Izan alda Googlerako edo Outlookerako. Kasu honetan, aukeratuko dugu Outlook CSV. Eta egingo dugu esportatu. Deskargatu egingo da artxiboa, noski jakin behar dugu non deskargatzen den, gero hartzeko Outlooketik. Basatuko naiz beste kontura, hemen banago orain Microsofteko kontuan, Outlookeko kontuan, eta banago kontaktuetan. Hemen gehitzeko kontaktuak ez daukat inolako kontakturik oraindik, egingo dudana izango da kudeatu kontaktuak sakatu eta importatu kontaktuak. Eskatuko dit CSV fitxategi hori, orduan harakatu sakatu, eta bilatuko dut. Nik hemen daukat deskarga eskarpeta barruan, orduan sakatuko dut, eta egingo dut importatu. Momentu batean, 2 kontaktu importatu dira, itxi, eta baditut 2 kontaktuak hor. Gero noski kontaktu horiek antolatuko ditugu baita ere Outlooken, etiketetan, karpetetan, eta bar.